Urnietako Magali ikastetxeko haurreskolan ikasleen esperimentazioa garatzen da, material eta espazio egokituak erabiliz. Magali ikastetxeko haurreskolan, ikaskuntza ekintzan bitartez, objektuak manipulatuz, imitazioz eta zentzumen guztiak estimulatzen dituzten materialekin jardunez egiten. Haurrek, beren ingurua ezagutzeaz gain, gorputza, objektu eta espazioaren arteko erlazioa lantzen dute. Horregatik, haur baten ikasketa eta garapen prozesuan, esperimentazioa da giltzarri nagusietako bat. Hau da, umea bere kabuz jardutea, ezagutzea eta behatzea. Horretarako, ezinbestekoa da espazioak ondo egokitza eta materiala proposak eta erakargarriak eskaintza. Haurrari ikertzen, jolasten, harremanak izaten eta garatzen lagunduko dion espazioa alegia. Horregatik, Magali ikastetxeko haurreskolan, aniztasun handiko momentuak, esperientziak eta ekintzak eskaintzen zaizkio haurrari. Gure material anitzak, arreta handiz hautatuak eta helburu zehatz batekin antolatuak daude. Egunero erabiltzen diren materialak oso erakargarriak dira. Haurraren arreta bultzatuz eta hauekin elkar eraginean aritzeko gonbita eginez. Material hauek erabiltzeko errazak dira, eta ekintza eta autonomiaren garapena ahalbidetzen dute. Ekintza motorrak, kognitiboak, afektibak eta sozialak sustatuz. ¡Fuerte, Noah! ¡Fuerte! Gurasoak eta irakasleak oso gustora azaldu dira esperimentazioa lantzeko modu honekin, eta haurrek motibazio handia adierazten dute.